Ipuin parekideak lantzen tailerrean ezkidetzatik abiatuko gea. Azken finean ezkidetza testu ingurua delako eta gauza guztik bere testu inguruan kokatu behar direlako ulertzeko, ez? Nundi datozen eta zen norabide daukaten. Orduan, kasu honetan, ipuin parekideen balioa azaleratuko dugu, ezta? Azkenean ez gera konturatzen askotan, ipuiek ze garrantzi daukaten txikitatik gure autoestiman, gure gauzak eta realitatea ikusteko moduan, gure baloreetan, eta ezkidetza lantzeko baliabidetako bat dira ipuiak. Ez, orduan, ipuin parekideak zentzu diren jakiteko, hainbat baliabide erramienta ikusiko ditugu, eta sexistak zentzu diren bereizteko, ez? Eta gero ere, nola sexistei ere bere buelta eman dakiok egun, eta ipuien inguruan arituko gara, orduan, hemen adibidez pare bat ipuin parekide ikusgai ditugu, saioan bertan dinamika batzuen bitartez, ipuin parekideak eta sexistak eskura eukiko dituzue, zuek ere, azterketa txiki bat egiteko taldian, eta ikusteko norberaren gain ere badagola ipuin batzuk edo besteak aukeratzea erosterako orduan edo norbaiti oparitzerako orduan. Orduan, denen artean lortuko dugu, hausnarketa eta ariketen bitartez, aintzat ikuspegi hori zabaltzea eta ipuiei dagokien garrantzia ematea.